Kaixo, ongi etorri Barnetikeko azken saiora. Gu Naia, Ane eta Ogaitzka. Eta gaurko saioa oso berezia denez, ez gaude bakarrik. Kaixo, hemen Angela, Dorleta eta Joana. Eta azken atala komentatzeko prest. Bai, eta hasiko gara denboraldiko misterio handienarekin. Zer gertatu zitzaion Galderri? Zein barri da zuzuk niri kakati horrek? Koldarra. Buah, eske... Mira. Ai, ama. Koldarra. Eske... Hasi ginen grabaketekin, ia gidoi guztiak, baino azkeneko gidoia ez geneukan, azkeneko atalera gidoia ez geneukan horitzen zarete. Etzekin inor. Teoriek egiten genitun gure artean. Bai, horrak eta... Hau da, ez dakitzen. Nor ustetzen uten zala. Hasieran nik Aitona uste nuen, karo, baino Alzheimerrarena jakin baino. Claro. Zagitzuek? Jon uste. Bai, egia bai, Jon uste nuen. Ez baino esatuen baino izan liteke. Eunatero epitzatzen dut, eunatero egiten dira bide imposible. Egia. Eta gorroto zuen. Bai, nik pentsatzen nuen Jon zala oso susmagarria, baino... Eske larra ez nuen pentsatzen, eske zertarako. Eta baita ere egon zen hor teoria kolektibo pixkatarraro bat zela, guztion artean egin genuen zerbait esan genuen, guztion artean egin genuen zer... Bueno, hori zen. Jendeak galdetzen zidanean, nik esaten nien, nekiela eta ninduten sinesten. Nik etxian dakatu me txiki bat, alaba zazpi urtekoa, ama, zuk bakizu, baino iztiazu esan eta nien, maiti ez dakit, que tramposa, zeon horrekin, ari benetan ez dakit. Gainera larraren pertsonaia nolako. Bai, hori da, hain maitarria, hain ezakitzer, ez nik behintzat, ez ustean harrapatu nindun. Bai, nire ere bai. Bueno, eta orain, beste berri batekin gatoz. Kepak eta itxasok moztu egin dute. Bueno, egia da. Baina ea zer dioten beraiek. A ber... 12. gidoia berandu jaso genuen ez, zuek espero zenuten zuen erlazioa horrela bukatzea? Hombre, 11. irakurrita eta 10. Eta guztia, nik uste baiet. Zaila da, adarrak jarrita gero relazioa. Bueno, bilen aldetik esango zu ez? Bueno, zein izan. Eta zer da okerrago zuentzat? Nik ikusten dut, Galder manipulatuko zuela edo itxasoera baten. Baino kepak alaitzekin egotea, niri bate onarte zina iruditzen zait. Bere oso laguna dalako eta gainera zuk egitezulako erabaten. Piskat pentsatuta, nik uste. Berak pentsatu gabe festan, alkola, giroa, baina zuriako etxean. Gainerako etxean, biona zala oso gaizki gaitz. Baina bulin itezian, Galderrek. Hori egia da. Egia dan itxasok denboa luzeagoz ez, iten duna. Claro. Bino, klaro, bestiare bai, bilen aldetik jaso du traizioa, ez bakarra kepan aldetik baizik eta alaitze bai ez. Ez ditugu ikusiko kepa eta itxaso elkarren. Ez dut uste. Ez da. Ez dut uste. Bueno, eta lagunaren bikotekidearekin enroiatzea zari garela, hitz egin barko dugu baita ere Malenetaz, ez da? Bueno, nik ez dut uste Malenek ez zerringo duenik, ez? Ez dakit, Aber Joanak esaten duen. Nik uste dut, Lilik eta Ekainek utzingo dutela. Bai, telesail honetan beti daude. Beti gertatzen da zerbait, Bai. Ez dakit Malen saiatuko da, ze Malen oso lagun hona da, eta ez dut uste Liliri horrelako ezer egingo dionik. Ez, Elioke egingo. Ez. Beste gauza da gertatzen bat, baina, nahita ez du ingo. Hori da, nahita ez du egingo. Ez. Nola ikusiko dugun Malen urrengo denboraldia. Asko Asko aldatu dira Lili eta Malen, denboraldi hontan. Hombre, denboraldi hontan eta hasieratik. Bai, bueno, hasieratik ere. Kanaja bazan, eta bira zenbakume buska. Ta Malene bai, eta bira, eta ingoziatenak. Zergatik uste duzu ez diola kontatzen? Malen oso lagun leiala derako, eta uste badakila hori Liliri minen egingo liokela. Igual uste du kontrolatu dezakela, ez? Sentitzen duena. Hori da. Ikusiko dugu, ez? Moztu, nahiko luke kendu, borratu. Hori da. Bueno, baina gian Ekainek sentimendua garratze ditu, olatzi gertatu zitzaion bezala. Bai, egia. Bueno, baina espero Liliri adarrek ez jartzea, ez? Oroitzen zarete ze gaizki pasatu zuen gorkak horrekin. Bai, oso gaizki. Baina gero, noraren gana juten da, esateko olat gaizki da hola, eta norak ze esaten du, zeiten du. Aber Naia zer esaten du. Bota, Naia. Asko eskertzen dut, horrela grabatu dezakegulako Ainoak eta biok elkarrekin, amaierako escena, baina egia da, ni noraren paperrean jarriko banintz izan bartzala, irudituko litzaidakela pixkat, metete bat. Daula denbora guztian erlazioan sartuta, pentsatzen oaindik daukala zer ikusia olatzekin, noraia gutxi gora bera heldua da, ez? Eta berak autu hori egin baldin badu. Egia da gero, ondo ateratzen dela eta interreilean doazela, baina iruditzen zait,
Ez zaiola tokatzen hori Ja, erabakitzea. bikote bat minio gehi irukote bat zen, eh? Eske hirukote bat ginen. Bueno, gure bai. Bai. Bueno, eta laukotea, Arene, barkatu, Aimar eta laukotea. Jon ere, osea. Bikoteak ez dira irabazi existitzen. zuten. Baina estena honetan behintzat, nahiko ondo ez. Bai. Gaina interpretatiboki oso ongi bilek, eh? Bai. Kosta zaio onartzea ja ez da dela batea, baina hemen Ja, saiatu saiatzen laguntzen, da, zebiak nik uste dut, elkartzen. bai. Nik uste dut polita dela. hori. Intentzio ona daka, ez, hor. Uste dut ere lokalizazio aldetik asko laguntzen zuela barrera hori eukitzea, azkenean gu ere separatuta gaudelako, ez? Eta nik lekua nahiko markatuta neukan, ezin nintzen asko mugitu, baina horrek ere bat distantzia bat eragitezu. Honek ematen du pixkat High School Musical. Pixkat bai. Eta gero, Ze guapa. realitatean gimnasio kutre bat zen. Telebistaren magia. Ai. Ai, ama. Ole! Ze polita. Let's go! Ze polita. A ber, esan behar dut niri pixkat idilikoa iruditzen zaidala amaiera hau, Jo, nik uste dut bikote bat egukatu bertzula elkarrekin, ez? Hombre, bai, baina gusto Eske, nahiko- hauek, Bueno, nik zaila nahiago dut. ikusten nun, Eta guriak? Ez, no, ikusita olatz, zehola oso enfokatua bere unibertsitatearekin eta guztiari. Ja, nik uste dut hori dela, osea, momentua bizitu behar dutela ez pixkat. Eta Egia agia, da. udara eta aurretik dakate, ez? Batzutan aztu ite zaigu momentua bizitzea. Claro. Guri eta Bai, pertsonaiei. bai, Nik uste zentzua zakala. Hala ere, ikusten duzue badaukatela etorkizuna. Nik uste bai, ez? Bai. Bai, zuk ez? Ez dakit, nire iruditzen zait, egia da bikotetan batzutan, inbardala batek behar duna eta gero besteak behar duna, eta ez dakit nora kapaz izango dan interraia eta gero zentratzeko. Eta gainera guretzako nahiko zaila izan zen, ze, 12. ateraz geneukanez, guk pentsatzen genuen momentu baten agian hiltzaileak ginela. Egia. Tardun bat Claro. batean ikusi genunean ez ginela hiltzaileak eta gainera ondo bukatzen genuela esan genuen, bueno, gutxienez. Claro. Bueno, nik nora eta latzen artekoa ez nuen espero, baina kepa eta leitzen artean gertatutakoa ez tare, mugaitz. Ja, ez dakit, bai, zeu ze dakatzen esateko. Ba, bai, baina lehenengo Angelak hitzekin dezala, ez hobeto. Esaten genuen, tio, zeba gorrotatzen dira inbeste. Fijo zerbait daukatela hor, aurretik ezagutzen direla, ezakitzer. Zer. Eta, baziratzen genuen, baino rodajean. Broma. Kamaratzean. Batean irakurri genunean. Liatzen zirela garatu gen. Komo? Osea, ze? Ulertzen da, kanpotik, zergatik. Xoka izaten da, nik Bai. batzen ez ikusi genunean ez, denontzako xoka, hauek? Eta. Esatezu, bueno, zeatik, igual itxasok egin dionagatik, Bai, mendekua. alaitzago manipulatze, porque alaitzen pertsonaia beti, baina Ja. ere bai alaitz zaurigarri egon da, Bai. demoraldi honetan, Bai, demoraldi ez? hortan ikusi dugu Eta pixka. ematen du igual bere bihotza pixka bat ikusi degula, edo... Bai, hola minduta zegoela. Bai. Joaren gatik, eske, karo, eske. Aurkitu india, eske... Igual hasieran lehenengo muxoa izan da gehiago impultxo bezala, edo Bai. ez dakit, eta Eta gero bat batean berriro, osea, hor ja... Gustatzen zaie, Bai, bai. Bai, garbi dago gustatzen zaie. Baina ugaitz ez esango dute du. Traje hauek. Osea, ze ematen du? Pajarita. Zuk monigoia bat ematen zuen. Ja, pajarita. Zer da zen? Ez que oso amerikarra da guztia. Bai. Ai, ama, liatuko zeate? Pentsatzen nun bakarrik, kutxean gertatu. Alaitzek erakutsi zian, badukala barruan goxotasun bat. Nik esango dizut ez dela erabaki honena. Ez, alaitzekin enrollatzea. Agian beste batekin. Goxotasun bat. Bai ez, hor, estena horretan, kotxean liatzekan estena horretan, Bai. ja baita gaizki sentitzea, baztertu egite dute guztiek. Nik esango dizut manipulatzen ari zaituela. Orduan berdin gaude. Bai, baina zure aukerragoa da azkenean itxasorekin zaudelako eta bere lagun honena delako. Baina itxasorik alderre manipulatzen baldin badia, Hemen eta egongo bidaltzen baldin gai badia. guztia. Ez hemen egongo batera iritsiko. Efectivamente. Zuri zitzaizun arraro egin Angelarekin nolako eszenak grabatzia? Raroa bai, baina guk zerbait susumatza genuen, Angelak eta nik. Beti esate genuen, Bai. zerbait zuela gure artean bezala. Zer, hasieratik super pika handia zen gure artean. Orduan zuen okerro da. Hombre, claro, Bereakin jarraitzegu. Osea, bazeola pika bat eta bazeola ze bat, honen nerekin jarraitzegu. Baina nik sekula inizkizuna dari jarri. Geo bai. Hori egia da, nik hori bai ustet. Geo bai. Bazen bai, atrakzio moduko bat, baina Osea, nik ez eutsi dutena, egiten bitu, niko ulertze dut, baina zertik bultatzen da itxasokin? Galduta dolako. Claro, orduan inberda bakarrik egon. Bakarrik ere egon daiteke. Hoi da. Hoi da gure mezua, ez? Jakin berdela bakarrik egoten, norbaitekin egoteko. Falta zaigu komentatzia Areneren erabakia, ez? Bartzen hartu dute, Bultatu egin barko da Bartzelonara. Bueno, baina Aimarrekin edo Jonekin bueltatuko da. Ikusiko dugu beste taldeak zer esan duen.
Ara jo naiteke ikastera. Bila daude. Ez dut ardura hori okin nahi. Eske oso tristea da. Hainbeste maitasun ikusten eta agur esan behar. Baina futbola, berametxa, arene berametxa, beteko du. Bai, azkenan, ez dakitaren arduratsua edo izan da beti, eta ikusten da bera kontziente dela gaztea dela oraindik. Eta gazteak direla biak, eta berak bere ametsak dituela. Hori da, eta gustoko duna jarraitu behar dula. Bai, hori da. Eta jonek esaten duen, ez? Jungo nahi zurekin, eta esaten dio, ez jarri niregan ardura hori. Hori da, ez dut ardura hori nahi. Bai, da, como... Eta ulerkorra da. Bai, esaten dio, izan zu, izan libre, ez? Hori da, berarekin etortzen bada, agian jonek ez du berak nahi du egiten. Claro, hori da, benetako maitasuna. Bai. Jonekin izan duen erlazioa, orain azkeneko atalen ikusten dugu eta erromantizatzen dugu pixkat, ez? Baina erlazioan gauza toksiko asko dugu baita ere. Eta igual ongi datorki biei, ez? Hori da, pixkat bere iztea. denboraldia bakarrik, beraiek, aurkitzeko. Guztiz. Beraien bidea, eta gero elkartu behar badut, elkartuko dira. Ez badut elkartu behar ez, baina egia da, hor, arene gainabilia beti batetik bestera, eta jon ere bai, arenek azkenean alaitzen gana jota zan, beti zeon, ez, hori, orduan bakarrik zein dago, inorrez, eunate bakarrik. Eunate honena, tio. Dantzatu nahi. Dantzatu zuk. Basta garaia. Nire agurreko parea. Azkenian eskatu dio. Azkenian, kostatu zaio. Bai, beti izan zara zu, Beti izan, bai. Nik uste bai, ez? Bai, nik uste horrek pixka simbolizatzen duela, onartu dituztela, biek akatsakin dituztela, eta guain, konturatu diara, maitasuna garrantzitsuagoa dela. Bueno, iritsi gara maierara, Bai, iritsi gara. Bueno, eta badago azkeneko sekuentzia bat, ezta? Bai. Sekuentzia misteriotsua gainera. Oso misteriotsua. Joana, mesedez kontatu iguzu zer gertatu da nor? Bueno, ni errugabea naiz, Ze teoria dituen beste taldeak. Ai, ze politxak. Ze arraro egiten zara nirea. Ningún metxeke babesari gustukoen izango. Ai, ze potxolo den Marke. Da pixkat replika Jon eta Arene hasieran. Bai, ez? Bai. Egia da... Jo, espero dugu ez pausu berdina jarraitzi. Zazpila eta geroago. Amaiera hau, Zazpi, asko daukagu komentatzeko honen inguruan, Zazpi. Jesus Maria. Ai, ama. Gero aitona garritu harko dugu iztea. Ai, ama. Zuk ikusten duten horrela Lili? Osa, grabatzen zegoen bitartian. Noren nodola dela uste zuen? Nik uste ekainena. Ekainena? Seguru. Kainena? Bai, Jo, mio, ze beste istripu bat hilketa bat. Nik askotan erlazionatzen dut izan daitekela adibidez Aitonaren zerbaitekin. Ez Aitona, horrela nahiko... Bai. Eskaz dagoenez, igual erori bada edo... Claro. Neri istripu bat edo hilketa bat nahiko errepikakorra iruditzen zait. Eta zuk ze uste dezun horrena dela? Ez dakit, igual txakur bat edo katu bat edo... Olako zeu. Pasakote denboraldi guztia, misterio guztiak eta gero txakur batena izango dago. Egia da, nahiko potente izan behar dela erantzuna, ze urte bat itxaroten egoteko. Zuek esango zenukete, pixka bat gai aldatuz, aurtengoa mailan egon dela? Larrarena jakitea, urte bat itxaroteko. Eske, nahi pasatzen hau nula espero. Baina espero ze iruditzen hau dela justo pertsonaia bat, arrazoi gutxikin, ez? Osea... Bestela izango zen oso obvioa, ez? Neri Peiorena eta Dorletarena zentzuna nik ikusten nuen. Iruditzen zitzaidan plan bat izan zitekeela, azkenan min asko jasan dute galderrengatik, batak profesionalki, besteak bere alaba delako. Bai. Nik ere, erabatean bai ikusten dut larra badela pertsona oso barnerakoia eta orduan arenengatik sentitzen duen maitasun guztia edo kariño guztia baztula plazaratzen hainbeste eta agian barruan badaukala nolabaiteko amorrua areneri egin zionagatik. Eta igual, ez dakit pertsonaia justifikatzeagatik, baino egia da, nik enola imaginatzen gutako bat kartzelean. Hombre, eta hortik abiatuta nahiko... Hori egia da. Baina ez dakit, Liliren amaiera egongo dan alturan, datorren urtean. Ja, auskalo. Zuek ze ustez? Idatzi komentarioetan.
Bueno, esan dizuegu barnetik oso berezia izango zela, guretzako plazer bat izan da hemen egotia, pista asko eman dizkizuegu datorren denboraldiari begira, ez? Bai, hala da, eta bueno, beste gabe, eskerrik asko horretagatik, espero dugu asko gustatu izana, 5. denboraldi hau, eta, bueno, gehiokin etorriko, Hori da. Urren urtera arte. Aio! Aur!